Bueno, lehenik eta behin kaixo danoi, ongi etorri gaurko saiora, saio laburtxo egiten saiatuko naiz. Eta, bueno, ba, jasoeten gonbidapena pixkat literaturaren inguruan zer edo zer komentatzea. Eta, bueno, izen buruan ikusiko zenuten bezala, ba, gaia nahiko bideratuta dago. Ez da kasualitatea, hainbat arrazoigatik, gaur zaintzaz aritzea. Batetik, ba, bueno, bizi ditugun garaietan uste dut berriro ere agerian geratu dela zaintzaren afera eta horre ditun ertz guztiei eusteko daukagun beharra eta nola eragiten digun gure egunerokoan eta zenbat baldintzatzen duen, ez, gure egunerokoa batetik. Eta bestetik, ba, bueno, badialako dezente hilabeteetan Hernanin bertan irakurketa feministak saioak egiten ditugula, irakurretalde oso jator eta aberasgarri batekin, hemendikan saludatzen dutenak. Eta ba, konturatu berala, hainbat eta hainbat autore irakurri ostean, eta batez ere azkeneko hamarkadan eta azkeneko urteetan publikatu duten hainbat autore euskaldun irakurtzean, konturatu beralako zaintzaren gaia, nahiz eta agian ez izan eleberri edo ipuin sortaren oinarria, behin eta berriz autore desberdinai agertzen zaien kezka bat dela. Eta, bueno, aprobetxatu nahi nuke, hainbat izenburu eta autore aipatzeko, eta batez ere azpimarratzeko, bueno, sozialki eta beste testuinguru batzuetan, oso ondo ikusten dugunean, zaintzaren gaia, konplexua dela, ertz asko ditula, desberdin gurutzatzen gaitula, bai genero, klase eta barraren arabera, bai ikusteko baitare, autore desberdinak oso leku desberdinetatik eutsi diotela, ez? Eta, ba, agian askotan teorian edo itzalitan edo saiakenan ohituago den gai bat izanik, ba, nola literaturaren bidez ere eutsi diezaiok egun gai honi, ez? Eta gainera ikusi, ba, bueno, segun bizitzak nun jartzen gaitun, ba, gatazka hauek eta afera hauek desberdin gurutzatuko gaituzten. Orduan, laburra izango denez, oso gainetik aipatuko ditut, saiatuko naiz amua botatzen, ba, gerora irakurri ez badituzue liburua, ba, bueno, irakurtzeko gogoa sortzeko, eta irakurri badituzue, ba, agian ber irakurketa bat egiteko ikuspegi hau lupa moduan edo filtro moduan jarriz. Hasiko naiz, normalean irakurketa saio edo ziklo hauek hasten dituan liburuarekin, ez? Orain dela gutxikoa da, ez da klasiko bat, baina klasikotzat dugu ja askok, Eider Rodriguezen bihotza handia egia zari naiz. Eta hain zuzen ere, normalean hasten dute ziklo hau tituloaren edo izenburuaren izen bera daukan ipuina landuz, bihotza handia egia zena duen ipuina, lehenengoa da, liburuko lehenengoa. Eta bueno, iruditzen zaitelako oso interesantea dela, Eider Rodriguezek nola jartzen digun gatazka bat edo jartzen duen irakurlea bera brete batean eta taldeetan asko gotan gertatzen dango zau da, zuk zer egingo zenuk egoera horren aurrean, eta hortik tiraka ikutzen ditulako zaintzaren inguruan daukagun ideiaz egin diren eraikuntza eta deseraikuntza asko. Hau horrela, orokorrean esan da. Laburtzen, esa pixka bat argumentua laburtzen, eta spoilerik egin gabe, protagonista nagusia esango nuke ipuin honetan Isabel dala, eta Isabel tokatzen zaion egoera ez da bat ere erosoa, izan ere, bere alaba Madalenek eskatzen dio bere aita Ramon, orain 20 urte bere senarra izan zena, ba, bueno, gaixori dago, iurren dago, bai, gaixotasun badauka, ezakite oso gutxi geratzen zaio, eta Madalenek kanpora joan behar du ikasketak egitera, eta ea, ba, astean zehar, kanpoan pasako dituen egun horietan, ea Isabelek hartuko luken bere aitaren Ramonen zaintza. Naiz eta Isabel eta Ramonek bairen 20 urte ez daukatena elkarren arteko harreman ez hartu eman minimorik ere, ez? Horrere beste elementu badago, Iñaki, dala Isabelen gaur egungo bikotea, hor uzten dut, iragurtzen duzutenean, ba, bueno, uste personaje, ematen duela personaje horrek ere. Baina, bueno, gaiari lotuta, hemen interesanteenan ikustet dala, Isabeli sortzen zaion egoera hori, berak aurretia zaukan jarrera zaintzarekiko, alegia ez du ikusten berari dagokionik inondik inora zaintza hori egitea, baina aldi berean alaba zaintzeko ere modu bat bada, ez? Berari egokitu zaion zaintza horren ardura bat hartzea. Baina Isabel lehenengo, nola esango dugu, lehenengo postura bada zaintzaren inguruan nahiko
ez da izango reakzionarioa, baina bai ulertzen du zaintzea bera badala aspiratu dagoteko modu bat, edo, bueno, berari ez dagokiona eta ez du bere burua zaintzaietzat, esan dezagun horrela, ez? Horre bera, hor bukatuko litzake ipuina, berak horrela ikusiko balu, eta ez ezkoa esango balio, baina, bueno, ba, intuitu dezakegu negoziak eta bat ematen dela hor, gainera, modu nahiko, bueno, ez, txantaje apur batekin ere, esan dezakegu momentu batzutan, baina, niretzako interesantena da, personaje honek zaintzarekin daukan harreman hori, abia puntu hori horrelakoa izan da ere, nola aldi berean, berak ere bere burua auzitan jartzen duen eta pentsatzera iristen den ez dela pertsona ona eta beraz ez dela emakume ona, ez daukalako zaintzeko impulso, instinto, behar edo prestasun hori, ez? Orduan, bueno, momentu batean, ba, ulertu dezakegu sartuko dela bide horretan, ez dizuet gehiago kontatuko, baina bai eskatuko nizueke oso adi irakurtzea, ba, praktika horren inguruan, hau da, zaintzearen praktikaren inguruan, gertatzen diren aldaketak. Eta titular txikiak ematearen, bueno, nola zaintzaren praktika horrek maitasunarekin zeharreman eduki dezaken, eta ez nabil maitasun romantikoaz, baizik eta praktika hori maitasunarekin egin beharra, edo horrek sortzen digun onberatasun horrekiko, bueno, horra dagoela harreman bat, ez? Gatazkatsua nola ez? Sortzen dizkigun kontraesanak eta gure burua leku horretan ikusteak sortzen digun gaizkiegona, eta bestalde, zaintzaren praktika nola bilakatu daiteken identitario, alegia, ariketa hori egiten degunean, momentu batean nola bihurtu gaitezken zaintzaile, eta hori izan gure identitatearen partez. Eta horrek inkluso, duela eman aldigun, erosotasun bat, onarpen sozial moduko bat, edo zuzeu ustezko kanpo irudi horretan, eroso egotearen, edo eroso, edo onartu egotearen kokaleku bat, eta horrek guztiak, ba, bueno, sortzen ditun gatazkak ere bai, ez? Eta nola ikusi disfrutatzera eritsi gaitezken zaintzaren bidez. Eta, reverso bat daukana, oso laburra saltzen dena, baina hurrengo liburuarekin lotzeko balio diana, nola zaintzeak berak ere boterea eman aldigun. Hori, bihotza handiegia. Bigarren, hau da lehenengo gehiena sakondu dutena, bideoa laburra izan behar dula eskatu diate, orduan besteetan bakarrik titularrak emango izkizuet, bale? Urrengo liburua basa dugu, Miren Amorizaren basa. Liburu honetan gauza asko lantzen dira, nik esan bezala gaur ikuspegi honetatik egingo dut, baina bueno, egin dut ezkemila irakurketa. Liburu honetako protagonista Sabina dugu, adineko emakume bat, baserri aurrera bakarrik daramana aspalditik, eta hor irakurketa asko daitezke nola iristen dan Sabina den bezalako izatera, eta baita baserri horren ardura izatera, eta berta beste. Baina hemen aurreko komentatzen un azkeneko puntu horrekin, badaude oso interesanteak diran kontu batzuk, ez? Hau generazionala ere bada, eta nik uste dut gaur egun zaintza esaten dugunean, eta zaintza lanak, eta ni bideo honetan 10.000 aldiz errepikatzen egin zen hitz hau, segurazki kontzeptu desberdinak manejatuko ditugu bai generazio aldetik, bai klasearen aldetik, bai gure inguruaren aldetik, eta bai izan dugun harremanaren aldetik, ez? Bueno, orduan, oso interesantea da, Sabinak zaintzarekiko daukan kontzeptualizazio erabat, bueno, desberdina esango dut gu orain teorizatzen ari geran bidetik, alegia, Sabinak ez du kontzientziarik edo ez du uste berak ez eta aipatu bere gain dauka zaintzapeko persona bat, bere koinatua Henry, ez du uste persona hori bera zaintzen ari denik, baizik eta aipatuko duen bezala gobernatu egiten du, alegia, beste egiten dituen beste hainbat baserriko lanen arteko beste lan bat gehiago da, ardia jaiztetik igotzen denean partera galdatzen dizkio Henryri, eta ez dauka batek besteak baina zera gehiago, ez dauka zaintza eta maitasunaren arteko korrelaziorik ez du zertan egon behar, eta hemen oso interesantea da baita ere zaintzaile leku horrek eman aldion botere residual bat, baina botere bat, azken finean. Basa, bestela ere izugarri eskoliburu hau ere. Hirugarrena, giro bat emango dut, Katixa Agirreren Amek ez dute. Liburu hau asko aipatu da, gora aipatu da, eta nik neuk ere alaxe lantzen dut, eta izugarri gustatu zitzaidan, besteak beste, amatasunaren beste ertz batzuk ekartzen ditulako, kontra esan ez beteak, ez da liburu dogmatiko bat non esate dizun, hau da on, hau da ama on, hau da ama txarra, eta bar, inondik inora.
eta neri personalki amatasunaren gaiak normalean perez handia eman izan dit, eta liburu honekin esango nuke asko pentsatu dela. Honen inguruan eta asko pentsarazi diala. Enez gehiagin luzatuko, amatasuna bere horretan bada negoziaketa eta zaintza espazio bat por antonomasia, beraz, hemen ere gatazka horiek azaltzen dira, ez? Eta oso modu errealean esango nuke. Beraz, bestela ere izugarrizko novela eta gai honi lotzeko, eutzeko oso nahi. Bukatzen juteko, eta labur-labur, aurtengo, bueno, iazko urteak utzi duen liburu esanguratsuenetako bat, Aitaren etxea, Karmele Jaiorena. Bueno, esango nuke liburu ausarta dela gai asko gatik, modua gatik, baina, bueno, hemen bai maskulinitate hegemonikoaren eraikuntza eta transmisioa lantzen da, eta baita, esango nuke, emakumetasunaren ere. Bueno, generazio kontua dagolako, bikote bada, literatura zera hitz egiten digu, baina oso adi egon gabe ere, agerian dago, esango dugu, feminitate hegemonikoa eta maskulinitate hegemonikoa edo behar bezalako maskulinitate eta feminitateak sortzerako orduan, zaintzaren ardura eta banaketa konkretu bat egitea ezinbestekoa dela. Eta horrazten da, bueno, protagonistaren gurasoei begira jartzen da momentutik, berak gaur egun daukan bizitzari begiratuta. Protagonista gizonezkoak ere daukan bizitzari begiratuta. Interesantea eta pentsatzeko uzten duna, itxuraz edo aparentziaz aldatu badira gauzak ere, edo ematen badu ere, fondo-fondoan gehiegi ez dira aldatu, susmoa ez ote daukan. Hori nire kosetxa propiokoa. Eta azkenik, pixka bat registroa aldatuz, Ana Malagonen gelitu zaitezte gurekin, hau ere ipuin liburu bat da, ez da novela, eta, bueno, estilo desberdina, zalea balin bazera, ba, bueno, Ana Malagon zalea balin bazera, imprescindible bat, nik izugarri gozatu nun, ipuin, bueno, oso bere zeadia, azidua dira, bere tonoa gustatu ezkero, bueno, gozatzen da noietakoa, baina, hemen ere nik uste dut zentrala ez bada gatazkak, zaintzak, zartzeak, ardurak eta bar sortzen dituzten gatazkak badaudela presente nola baita, ez? Ipuin batzuetan gehiago edo gutxiago, ene sartuko orain ipuina komentatzen, baina badaude hainbat. Eta esango nuke inkluso konfinamenduan irakurtzeko oso liburu potente bat dala, bueno, beste hainbat hausnarketa ere badaudelako liburu honetan. Eta hau izan da pixka bat, labur-labur, pasa naiz gainera gomendatutako minutuetatik. Bai esan, bueno, konfinamenduan eman digula irakurtzeko aukera, kontzertatu ahal izan dugunok eta izan ezin dugunok ba ez, baina bai igual eman aldigula hausnarketarako espazio bat ere, eta literatura gogoratzea ez dala bakarrikan entretenimendurako erramienta bat, baizik eta pentsatu arazi aldigula, pentsatzeko eman aldigula, hausnartzeko, eta kasu honetan, bost tituluak eman dizkizuet, baina uste detela, zaintzak gurutzatze gaitun modua ulertzeko gakoak ere topatu ditzazkegula literaturan eta fikzioan. Zaindu zaitezte, eta asko irakurri.